Kaixo, bideonetan ingo dugu ariketa bat zenbaki kuantikoekin, zeinetan erabiliko dugu aurreko bideoetan ikusitakoa, eta esaten digu ariketak. Esan zeintzu diren fosforoaren azken elektroiaren zenbaki kuantiko posible guztiak. Esaten digute zein den fosforoaren zenbaki atomikoak, dela atomoak neutro diren, badakigu horrek esan nahi duela, fosforoak dituela 15 elektroi, eta ikusiko ditugu 15 elektroi horiek zelan kokatuko diren, bere maila energetikoan edo bere gure motelean elektroi horiek zelan kokatuko diren. Gogoratu elektroiak irtetzen direla autobusetik, eta orduan hemen dagoen zaindariak badauka bere listan jarrita zelan kokatu behar diren. Baigo duguna da, joango gara idazten hemen lerro batean, zeintzu diren erabili dituzten logelak eta zenbat elektroi sartu diren logela bakoitzean. Horreri esaten zaio konfigurazio elektronikoa egitea. Beraz, hasiko gara. Demagun, hemen hasten dela, lehenik eta behin, bat esebi. Idatziko dugu hemen, bat esebi. Horrek esan nahi du, bat logelan, bat solairuan, ese logelan, bi elektroi jarri direla. Jarriko dut hemen esazteko nolakoak diren logelak. Gogoratu gaudela lehenengo solairuan, ese logelan, eta ese logelan dagoela oe bakarra, eta horretan bi elektroi sartzen direla. Gogoratu behar duzue, baina goian jartzen dugu, molerren diagramak esaten dugu, ese logelan bi elektroi sartzen dira gehienez jota, bat esebi. Momentuz bi pertsonak kokatu ditugu, baina 15 sartu dira. Beraz, jarraitzen badugu molerren diagrama, ikusiko dugu, urrengoa dela, bi esebi, hemen idazten dugu, bi esebi. Beraz, ja jarriko dugu zeintzu diren okupatutak dauden logelak. Bat esebi eta bi esebi logelak okupatuta daude. Eta momentuz, 4 pertsona bakarrik jarri dira. Eta 15 dira. Jarraitzen dugu honekin ikusten dugu, urrengoa da, bi P6. Bi P6 hartzen dugunean, horrek esan nahi du, bigarren solairuan P, goratu P dela L berdin bat logela, eta esaten digunez, 6 pertsona sartzen dira. 6 lagun sartzen dira hor barruan, beraz, hau okupatuta egongo da, eta egongo dira, bi P6. Zenbat pertsona dara matzagun momentuz? Barraza da, bi honetan, 6 honetan, guztira zenbat pertsona egongo dira? Honarte, 10 pertsona. Baina 15 elektroi etorri dira, ezta? Beraz, 5 gehiago jarri barko ditugu. Zein da hurrengoa? 3 esebi, horretan beste 2 pertsona jarriko dira. Beraz, esango dugu 3 esebi, goratu 3 esebi. Hirugarren solairua, S da L berdin 0, hemen beste 2 pertsona jartzen dira. Beraz, idazten dugu hemen, 3 esebi. Zenbat pertsona daude momentuz? Momentuz daude, honarte, 12 pertsona. 3 pertsona gehiago sartu behar dira. 15 heltzeko, oso ondo. Zer esaten digu gure molerren diagramak? Basi bargara gezitzorekin, eta ona heltzen gara. 3 P6. Zer da gertatzen dena? Hemen, 3 P6, hau da, hirugarren solairuan P honetan gaude, eta jarriko dugu hemen argi izateko. Honetan gaudela, bai? Honetan gaude. Hemen 6 lagun sartzen dira, baina 12 sartu direnez eta guztira 15 direnez, 3 bakarrik sartu behar dira. 6 sartzen badira, 6 sartu daitezke, 3 oe daude, bakoitzean 2 pertsona, guztira 6 sartu daitezke, baina bakarrik sartu nahi ditugu 3. Horrela idazten da, esaten da, 3. solairuan, pelogelan, 3 lagun sartu dira. 6-rentzako lekua zegoen, baina 3 bakarrik sartu dira, beraz, horrela idazten da, eta fijatzen bazarete, onarte ja, 15 lagun. Horrek esan nahi du, ja jarri ditugula 15 elektroiak, eta hemen jarriko dugu, jakiteko hemen 3 lagun sartu direla bakarrik. Beraz, ja dauzkagu kokatuta, eta orain bagoaz irakurtzera berriz ere zein da eskatzen dugun ariketak. Esaten dugu, esan zeintzu diren fosforoaren azken elektroiaren zenbaki kuantiko posible guztiak. Elektroia joan dira kokatzen. Non dago azken elektroia? Hemen ez, hemen lehenengoak jarri dira, honetan ez da ere, honetan ez da, gu badakigu, hemen egongo dela gure azken elektroia. Beraz egingo dugu zuzenean zoom egoera honetara. Badaukagu gure logela, P, 3. solairuan, eta 3 elektroi sartu behar dira. Esango dugu dela lehenengo, hau bigarrena eta 3. Eta jakin nahi dugu hau non egongo den zehatz mehatz. Lehenik eta behin, hartzen dugu, gogoratu NLMS, ezta? NLM eta S. Lehenik eta behin. Argi eta garbi daukaguna izango da, 3. solairuan egon garela, N berdin 3, dakigulako logela hau 3. solairuan dagoela. Gainera badakigu logelaren zenbakia bat dela. Zenbaki hauek fijo egongo direla.
ze azken elektroia fijo dakiguna da logela honetan sartuko dela. Lehenengo elektroia sartzerakoan erabaki dezaki bere ohea. Eta gainera erabaki dezake buruz gora edo buruz behera jartzen den. Bigarrenarekin berdina, eta hirugarrena errespetatu behar du beste biak, imaginatu, hau hemen kokatzen bada, hau hemen kokatu behar da. Baina gu ez dakigu, igual hau hemen kokatu da, eta hau hemen jarri behar da, edo igual horrela kokatu dira, eta hau hemen. Beraz, lehenik eta behin, ez dakigu zein ohean jarri behar den. Beraz, izan daiteke ohea izateka -1, izatea 0 edo 1. Ez dakigu hirugarren elektroia zein ohetan jarriko den. Eta gainera, gogoratzen bauzue, hirugarren elektroia kokatzerakoan fijo dakiguna da ohea utzik egongo dela. Beraz, elektroia erabaki dezake horrela jartzea, edo nahi izatekotan baita ere, buruz bera jarri daiteke. Beraz, ez dakigu elektroia buruz gora edo buruz bera jarriko den. Zuek imaginatu, hemen kanpoan zaudetela, ikusten duzue, azken elektroia sartzen dela, zuek hemen zaudete kanpoan. Azken elektroia sartzen da, ez dakizu zein ohetan dagoen, ez dakizuelako hauek non dauden, eta gainera, ez dakizue buruz gora edo buruz bera jarriko den, ze aukera dauka berak erabakitzeko. Beraz, badakigu solairua, badakigu logela, ez dakigu ohea, ez dakigu orientazua. Zientifikoki esanez, badakigu maila energetikoa, badakigu orbitala, ez dakigu zein den bere azpiorbitala, eta ez dakigu zein den bere orientazioa. Beraz, hau, horrela ez da idazten, noski baietz, joan bar gara, aukera guztiak idazten, eta horrela geratuko ziren. Hau da, eskatzen badizuete, fosforoaren azken elektroiaren zenbaki kuantiko posible guztiak erantzuna hau izango zen, dakizue hirugarren solairuan egongo dela, L berdin bat orbitalean, ari esaten da, dakizuela 3p orbitalean egongo dela gure elektroia, baina horretaz aparte ez dakizue, ez azpi orbitala, ez orientazioa. Beraz, nola 6 aukera posible dauden, logela honen barruan 6 leku ezberdin daudelako, pakete edo multzo bakoitza honek adierazten du, -1 ohean buruz bera, -1 ohean buruz gora, 0 ohean, erdiko ohean, buruz bera, 0 ohean, buruz gora, bale? Eta goratu, hau izango da gure ariketaren emaitza. Esan dakoa, ez baduzue ulertzen iruditxoak eta motela, esan nahi du atzeko bideo bat dagoela, zeinetan azaltzen duan zenbaki kuantikoak honekin erlazionatuz, eta oraindik falta dira ariketa batzuk egingo ditugunak, honekin jarraituz.